hementxe duzue egunontako laburpena, egundoko olatuak izan ditugu, egundoko giroa baita ere, hementxe Zurriolan, Euskal Herriko Podioak zirkuituko bigarren frogan. Laugarren postuan orain montan, Aritz Lapazaran, hirugarren postuan, Iban Kano, bigarren postua gaurko egunontan, Mikel Asean, baina egunontan, 18 urtetik azpiko kategorian, Bodyboard, zirkuituko bigarren froga honetan, Zurriolan Donostian, Garaile, Unai Zubizarreta. Leheneko postua zuretzako, bainarik altuenean, eta beno, egundoko txapelketa gurretu ondoren, lehenengo postua zuretzako, eta beno, zer azpimarratuko zenuke gaurko egunotan? Olatu inkontizioak ez izan hori maik igual, nahiko zaila zebat. Guztua, irabaztiakin. Azkenengo proban zumaian nola jutan. Gurbiltzeatik, eta hoxe. Eskerrik asko zuri eta finalista guztiei baita ere, zorionak Jon, hortxe laugarren postua zuretzako. Hirugarren postuan oraingotan, Aritz Larrina, bigarren postuan, Inigo Gaintzarain, eta lehenengo postua egun hontan, Alex Odriozalarentzako. Txalo beroa, zorionak Alex, lehenengo postua zuretzako, aipagarria baita ere, sopelako frogako podium berbera, ari dela errepikatzen, Odriozala lehenengo Gaintzaren bigarren, Larrina hirugarren eta López laugarren. Lau finalista berdinak hortxe, dauzkagu podiumean poz-pozik, eta beno Alex, lehenengo proban Garaile, bigarrengo hontan baita ere, zer espero duzu zirkuito hontan? Bueno, fuerte ikusi naiz, egun guztietan hau, egun hauetan da ondo guztua, resulta bakit. Hemen eskarrak eman, ikuste atorrian jende guztia, eta eskarrik asko guztia. Bueno, hementxe gure mentilak, kandidatoak Laurak aurten zirkuituak Garaile izateko biproa animu jokoan. Espero dugu gertutik jarraitzea hemen gertatu behar den guztia. Eta berriz ere mila esker partaide guztiei, antolakuntza guztiari eta nola ez ikusle eta babesle guztiei. Mila esker eta hurren arte, aio!